Kabaina txerriz. Abeltzaintza funtsezko jarduera izan da beti landa ekonomientzat. Ahuntzak, behiak, txerriak, ardiak, astoak eta oiloak izaten zituzten etxean, haragia, esnea, arrautzak, artilea, beroa edo garraioa eskuratzeko. Emakumeak gazte-gaztetatik arduratzen ziren haiek elikatzeaz, ikuiluak garbi edukitzeaz eta abereetatik ekoizten ziren elikagaiak kontserbatzeaz eta prestatzeaz. Abartzuzan, emakumeek zugarrondoa plazara eramaten zituzten abereak, gizon eta emakumeren batek mendira eraman zitzan bazkaltzera. Ohitura horri dulas esaten zitzaion. Etxolei dagokionez, udazkenean txerriak mendira igotzen ziren ezkur edo pagazi fruituekin loditu zitezen. Neguan, etxera jaisten zituzten eta haien gizentzea amaitzen zuten. Abere hiltzailearena izan ezik, emakumeek haragia prestatzeko ia lan guztiak egiten zituzten abereak hil ondoren. Odola bildu, tripak garbitu, haragia txikitu, txorizoak bete, josi eta abar.